Bukatu dira oporrak Euskal Herriko Unibertsitateko milaka ikaslentzat. Irekiera ekitaldia Inigo Urkullu lehendakaria buru ospatu dute. Pilar Insausti, zer gehiago azpimarratu nahi izan dute unibertsitatetik? Gaur hemen konfidantza eskatu da, etorkizuneko unibertsitate publikoan nolakoa izatea nahi den, horren alde denak lan egin dezaten eskatu dute, jakitun garai zailak direla aurten Euskal Herriko Unibertsitateak aurreko urtean baino 40.000 gutxiago izan ditu aurrekontuan, hala eta guztiz ere hemengo maila altua dela esan dute, mundu mailan 500 unibertsitate onenen edo hoberenen artean kokatuta baitago, eta horretaz aparte konpromisoa eskatzen dute hemen lan egiten duten ikerlarientzako. Ahal eta lan handia egiten dela aitortu eta lan horrekin jarraitu dezaten, baino ez bakarrik hori. Espazio edo gune berri bat aldarrikatu dute. Lege berri bat non aniztasuna aintzat hartuko den sentsibilitate guztiak. Euskal Unibertsitateen sistemarako lege berria behar dugu, eta gaur hasita. Lege berri bat diseinatzen hasi beharko genuke denon artean. Ez da posible? Bai, bada posible. Gaur indarberrituta hasi dute ikasturtea, 8.400 ikasle matrikulatu dira eta pasiloetan batzurentzat etapa berri bat hasten da ilusioz beteriko ikasturtea. Pasilloetako isiltasuna apurtu egindako izean, gelak ere bete eta hilabeteak hutsik izan ondoren, unibertsitateko hasiera da. Bai, kostatzea, Gogor hemen 8 ordu sartuta eta hori ere, ez dakit, gogorra dela. Kokatzeko eguna da, lehen aldiz unibertsitatea zapaltzen dutenentzat batez ere. Bai, pixka bat galduta, etortzen zara hemen, beste mundu bat da. Handia da, bakarrik ez dakiz zer, eta hori, urduri, baina ondo. Euskal Herriko Unibertsitatean karrera bat hasten dutenek 850 eta 1.200 euro bitartean ordaindu behar dituzte. 8.000 ikasle baino gehiago matrikulatu dira lehenengo mailan karrera bat ikasteko Euskal Herriko Unibertsitatean. Gainera, matrikula egiteko epea oraindik zabalik dago. Guztira 8.700 plaza eskaini dira ikasle berrientzat eta 5.700 irakasle izango dira klaseak ematen. Beraiek ere urduritasunez hasi dute kurtso berria. Gaur jartzen dira kursoan zehar egingo ditugun baseak edo oinarriak, ez? Euskal Herriko Unibertsitateak 86 karrera eskaintzen ditu, horietako bat berria enpresen administrazio eta zuzendaritzako eta zuzenbideko gradu bikoitza alegia. Hori ez gain aurreko urteetan bezala hainbat titulu. Aurten gainera orotara 250 ikasgai ingelesez, frantsesez eta alemanieraz ikasi ahal izango dira. Ikasketa bat edo beste aukeratuta gaurtik aurrera milaka ikasle liburuetan murgildu dira jada.